txapeldun, zun, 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 zun. Reala txapeldun, zun, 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 zun. Reala txapeldun. Aiona, zer duzu? Guk ezagutu genuen bai Reala txapeldun. Beira. Bia, hau entrenatzailea. Alberto Ormatxea. Luis Arconada atezaina. Jo. Tau? Jesus Mari Zatrustegi. Jo, ze golak sartzen zituen. Ez hau zein da? Julio Laizola. Oso ondo. Tau? Jesus Mari Zamora. Ze gola sartu zuen. Beida, Reala? Hemen hasi zen jokatzen oindala 100 urte. Baina hemen ez dago zela iriketa. Ondarreta izan zen Realaren lehen jokalekua. 19. mende bukaeran, ingelesen eskutik etorri zen futbola, eta denbora pasa bitxia aurkitu zuten langileek eta ikasleek baloiari ostikoka. Futbolariak ez, ostikalariak ziren orduan. 20. mendearen hasieran, lagunarteko hainbat talde sortu ziren Donostia inguruan, tartean San Sebastian Recreation Club. Haren zainetatik sortu zen Reala. Bigarren Errepublikarekin Donostia Futbol Klub izena hartu zuen taldeak, baina gero, Gerra Zibila amaituta, hasierako izena eskuratu zuen berriz. Dena den, futbol profesionala edatzean, diru arazoek Realaren ibilbidea oztopatu zuten. 3. mailara jaitsi zen Gerra Zibila tarteko, jaitsiera gauzatu ez bazen ere. Gerra garaian zenbait partida jokatu zituen Gipuzkoarrekin bakarrik. Rojo atezainak azken latza izan zuen frankistek fusilatuta. Gerra amaitutakoan, txapelketa itzuli zenean, 2. mailatik ekin zion susperraldiari. 1955ean, Reala gazte mailako kopako txapeldun atera zen Madrilen, final nagusiaren atarian. Hondartzan trebatuak ziren Realeko hainbat eta hainbat jokalari. Oinutsik, zangoak ez ezik, izaera ere zaindu zuten. La playa, yo tenía la obsesión de la portería. Incluso, al anochecer, yo llevaba a algún amigo, con el balón siempre bajo el brazo, que me entrenaba incluso de noche. Etxeko jokalariekin lortu zituen Realak emaitzarik onenak, Javier Espositorren eskutik, beida, Arconada. Atezain bikaina. Bera bezala, beste atezain asko eziditu Realak. Denetan onena, Luis Arconada. Dentro de lo que es el campo, en cuanto a las directrices de la forma de juego, tú estás atrás, pero bueno, hay otras facetas que sí te toca, pues, dentro de lo que es el equipo, pues, aguantar o sostener. Izan espeziala, hoi izan aspertzen entrenatzen, zu aspertzen zizun, arek. Bai, oso temperamental, handikua eta izugarria, baina partidoko konzentrazio izugarri zeukena. Eta entrenamentuan igual, beha jartezan tokietan izugarri konzentrazioa, bere lanean. Baina alere, zenbat aingeru guardako txuri urdinen atepean. Eizagirre aitasemeak, Jesus Izagirre, Osetxo Arakistain, Zubiarrain, Esnaola, Artola, Urrutiko Etxea. Sí, es un centro campo equilibrado, ¿no? O sea, hay un poco de todo, ¿no? Hay fuerza, hay casta de garra, hay calidad. Sí, no sé, yo no sé si para la época es algo diferente, ¿no? Pero sí me parece muy equilibrado. Jo, Zamora da beste bat hemen izan duela jokalari, kanpoko jokalari bezala. Espeziala. Ua ikusten zoragarria zen mutila. Baina aixia futbolen txezutan da.
Realaren moduan gizartea ere aldatzen ari zen. Franco hil eta urtebetera, une simboliko eta zirraragarria bizi genuen Atotxan. 1976ko abenduaren 5 zen. Artean ikurrina debekatuta zegoen, eta Euskal Derbian Ignacio Kortabarria eta Jose Angel Iribar ikurrina eskuetan zutela zelairatu ziren. Herri baten sentimentua irudikatu zuten soropilean Realeko eta Atletikeko jokalariek, klubak Gazteluri omenaldia egin zion egunean. Partido aurretik, elkartu ginen, ekipo biak, eta erabaki genuen, zehozer behar genuela, ez? Jenteak kalean da ari zerala rebendikatzen gauza asko, eta guk ere, jokalariak ere, zehozer behar genuela, ez? Eta erabaki genuen, ikurrini ateatzea. Bakarrikan goratzen esan nion, danak ados egon behar dutela hori egiteko, porque zeren azkenean ekitaldi oso garrantzitsua izan laikien, eta arriskutsua ere bai. Ginen aldakeletara, proposena egin genduen eta egia esan, 5 minutuan erabaki genduen, baiet, aukera polita zela, momentuare ona zela, eta, egingo genuela. Jose Antonio de la Hoz Uranga arduratu zen, bere etxean josi zuen ikurrina eta garai hartan ez egon. Zea ikurrina egin da, ez? Tela zatiak hartu eta kolorekoak eta josi eta, Atotxara ekarri zuen, kotxean sartuta eta gero, atera genuen, ez? Nik Getariarra naiz eta Getaritik ekarri nuen. Eta kasualidadia, nik euken nuen kontrol bat Polizia Nazionalena horrenetzeko ertzainik. Ondarretako sarreran euken nuen kontrola. Eta nahi miaztu ziaten kotxe guztia eta ikurriak ziaten hilatu. Neria bakarrik guztien dira galtza, bakerua bakarrik. Beste gauzak eba, bakerua. Guk ginen pizka bat, herriaren sentimentuen korrientia zeintzen. Arkonada, Zelaieta, Gorriz, Kortabarria, Olaizola, Diego, Alonso, Zamora, Irigoras, Satrustegi eta López Ufarte. Lehen liga lortu zuen 11koa. Larrañagak eta Bakerok ere jokatu zuten egun hartan. Realzale guztien bihotzak unkitu zituen taldea. Alberto Ormaetxea Ukian, Gijonen, 1981ko apirilaren 26an. Reala, 2-1 atzetik, denbora agortzear, eta lako batean, zerua zabaldu zitzaigun. 23 segundo besterik ez azken txistua entzuteko, eta gola Zamorak. Josean Alkortaren ahots sakonak Gipuzkoa osoa piztu zuen. Gauza ez ezaguna zen, txapeldun genditzea, baina bidean autobusien gentozela ikustea baserritarrak, berein segeakin da jentea, eta, izen zen, uste dut, izugarria. Ha sido algo entrañable porque todavía la gente se acuerda y todos, les gustara o no el fútbol, fueran de la Real o no, aquel día saben qué estaban haciendo en ese momento. Titulu horrekin dena den, ez genuen garaipen gozea ase. 1982ko apirilaren 25ean, bigarrena eskuratu genuen etxean, Atletiki irabazita. 2-1 gailendu ginen, Zamora eta López Ufarteren golei esker. Sarabiak markagailua estutu zuen azken minutuetan, baina berriz ere txapeldun, bigarren liga. El jugar contra el Bilbao al último partido pues siempre es bonito. En esa época las relaciones eran muy buenas entre los dos equipos, entre los jugadores sobre todo. Mila 1987ko ekainaren 27a egun handia izan zen. Kopa irabazi genuen Zaragozan
Atletico Madrilen aurka. No pasa nada, tenemos arconada. Sargori zegoen, baina beroak ez zituen gure mutilak ito. Ura finala. López Ufarte eta Aitor Begiriztainek gol bana sartu zuten. Eskubiakin gainea. Ez no uste, izan zen jokaldi bat, eskerrakin aukera eukinon, zera jotzeko eta guazatzen, rekorte bat egin nuen, da gero eskubiekin sartu nengo da, bere bai, bere bai. Luzapena jokatu behar izan zuten. Golik ez. Eta handik, penaltietara. Arkonadak Kike Ramosi geratu zion penalti erabakigarria. Reala txapeldun beste behin. Baina aurreneko kopa, izan nire beti esplikatzen eta aurreneko tituloik gehiago golatzen dela, hoxe dela. Zer, izan zen aurrenekoa. Arkonada, Sagarzazu, Dadie, Gorriz, Gajate, Luis Mari López Recarte, Larrañaga, Zamora, Txiki Begiristain, Bakero eta López Ufarte. Gero, Reinalde Nuez Frantziarra etorri zen eta harekin sekulako denboraldia egin genuen. Gozo ibili ginen hasieratik eta liga irabazteko borrokan izan ginen Real Madrilekin. Anoetan Xabi Alonsoren gol ikusgarria tarteko txirtxildu egin genituen. Beraiek zeuden momentu hortan lider, eta irabaziko bagenu, gu izango ginateke lider, eta egia esan da batipat lehenengo zatia bi tauts gindoa zen, hirugarrenan sartu genuen, hiruta batekoa sartu zen Ronaldo, eta ni lau batekoa, eta hori oso intensoa, eta batipat posible da, anoetak ikusi dituen 45 minuturiko hoberenak izatea. Danoak gizu pasazan ez, zin genuen irazi, behaiek historien lehenengo aldiz Championsea sartzeko aukerak izaduen, azkenin lortu gintzuen, da ez da aztu behar aurrien genduken taldear ere, talde oso hona zala, eta zailago ezatik ezan izen, baina ezin genuen irazi. Txapeldunen ligaren gozoa dastatu genuen aspaldiko partez. Gau magikoak itzuli ziren anoetara.